Egun on danoi eta eskerrik asko etortzatik lehenengo eta behin aurkezpen hontan. Pixka kokatzea aldea, iparra hegoa ezagutzen ez dezuen nahi, azaldu nondik datorren ekimena lan edo azaltzea aldea, ja dala 26 urte sortu zen ekimen badan, Segurako Elorri Kultura elkartea eta iparraldeko hainbat elkarte eta lagunen artean elkarlan batik abiatuta. Eta bere helburu betik izan da lurraldetasune, euskal kultura eta harremanen bidez Euskal Herria ezagutzea. Harremanak sendotu eta Euskal Herria ezagutzea. Lehenengoko urtetan, joan ginen pixkanaka Euskal Herriko probintziz probintzi, 7 lurraldek pasatu arte, Euskal Herriko irudi hori osatzen eta pixkat elkar gehiago ezagutzen. 7 urte horiekin genitun, eta ikusten gendun oraindik askoz gehiago zeola lantzeko. Eta diasporara egin genuen salto, ikusita hor bat zeola euskal komunitate importante bat. Diasporakin nintzen beste harreman sorta bat, eta asko ikasi gendun angertatzen izanaz ere. Eta ja Euskal Herriko irudi hori osatzeko garaia iritsi zen, eta nolako Euskal Herri baten bizi ginen ere ikustea garrantzitsua zela pentsatu gendun, eta gai diferentek hartuta aitzaki bezala urtez urte, izan dienak lurre, itsasoa, gazteria, elikadura burujabetza, edo beste hainbat gai aitzaki hartuta, hori dana sakontzen jungea, bitarten 100 harreman iken jungea, eta Euskal Herriko irudia anitz hori ere osatu dugu. Ekitaldi xume batekin hasi zen, eta ekitaldi xume bat izateko helburu izan du betik, urtez urte egia da indarra handi hartzen nahi dela, baina ez genduke nahi ez da makroekitaldi bat izaten bukatzeik nahi edukirik gabekoa. Benetan inportatzea eguna bertan daun edukie bai da, eta ikusita Euskal Herrin badarela antzeko beste ekitaldi ekimen pila bat edo elkartea asko lanen darela, gustatuko litzaigukena da Euskal Herrin zehar olako ekimenak zabaltzen jutea. Dala urte bete, atzo urte bete, iparragoa 25. urte urrena antolatzen eginen, eta bere lehenengoko ekitaldie Larresoron eginen ospatzen. Ekitaldi potentea izan zen, oso polite pasatu gendun, eta hori izan zen beste aurrera pauso bat eman genduna. Segurako zentralidade hortatik Larresoroa ere junginen, eta Larresoron ere egin duen olako ekitaldi bat iparra egoana. Eta, ja, martxon Segurakoa zetorrenen, etorri zen egoera hau, eta atxeden hartzea tokatu zitzaigun. Eta atxeden hartu gendun, baino konturatu ginen lanen jarraitzeko gogoa bagenukela, eta pixkanaka zerbait pentsatzen hasi beharra gendela. Lehen esate genduna, eragile ugari dare egunero Euskal Herriko eraikuntzan, eta ez gu bakarrik ikusten gendun, guk beraiekin batea zerbait egin genezakela, eta Euskal Herriko irudia anitz hori aurkeztu, eta ilusia berriro piztu jendei zerbait iteko. Eta Kutxabira sortu zen. Oso proiektua beratxa iruditu zaigu, eta bidea oso politia izaten nahi da bintzet, oain artekoa, eta hemendik aurrean nik uste pixka gozatuko deula emango ditun frutzukin. Eta, pixkat baita garrantzitsua da guretzako urte hontan asko hitzein dugu zaintza erdigunean jartzeaz, eta kultura ere erdigunean jarri nahi dugu, Euskal Herriko eraikuntza ere erdigunean jarri nahi dugu. Eta hori ere, horrek ere bere zaintza behar dula uste dugu. Eta, pixkat ezartzen dizkiguten muga horiek sendatzeko ere, balio dezaken proiektu badala uste dugu. Eta, azken urte honetan, bai euskera, euskal kultura eta gure herri nortasunaren adierazle diren hainbat jai eta ekimen, bertan bera dakizunez, bertan bera geratu behar izan dira, edo egoera berri honetara moldatu behar izan ditugu. Beste formatu txikiago batzuetan gauzatzen, baina gehienak bertan bera geratu dira. Esate baterako, guretzat hain maitatuak diren Korrika, Durangoko Azoka, Herri Urrats eta abar luze bat. Argi dago eta gure artean asko hitz egin da
ekimen guzti hauek bertan bera usteak, bai herrigintzan, bai mugimendu euskaltzaleetan izango duen ondorio ekonomikoetaz. Baina orain arte ez dugu hitz egin galera emozionalaz. Zelan neurtu dezakegu sufritzen ari garen galera emozional honetaz. Badaramagu ja, Idoiak esan bezala, urtebete gure elkarguneak diren ekimen guzti hauek gauzatu barik, eta hori bai norbanako, bai eragile zein elkartentzako galera emozional potentea suposatzen ari da. Orduen, jakin badakigu bai aipatutako ekimen guzti horietan, gure arteko harremana, ezinbestekoak direla, gure arteko harremana sendotzeko, herri bat garen kontzientzia hartzeko, eta euskal nortasuna eta euskararekiko atxikimendua piztu eta errotzeko. Eta aldi berean badakigu ekimen guzti horiek ordezka ezinak direla, eta gure asmoa ez da ekimen horiek ordezkatzea, baina bai galera emozional hori apaldu eta euskal komunitateari elkartzeko asmotan, bizigira Kutxabira proiektua sortzea okurritu zitzaigu. Ziten dugu Bizigira Kutxabira, baina zer da, nola egingo da edo? Hasiko da martxoak 20ean eta hasiko da Viedma Patagonesen, hau da, Argentinan, emango dio hasiera. Euskal komunitatea zari garerean, ez geralako bakarrik Euskal Herrian bizi geran euskaldunetaz, euskaldunak badira munduan zehar sakabanatuak, Idoiak aipatu duen bezala, eta ezinbesteko ikusten genuen haiek ere parte hartzea ekimenean. Ordun, horrexegatik Argentinan hasiko da ekimena, martxoak 20ean. Kutxak Argentinatik, lehendabizi Argentinara bideratuko du, gero Argentinatik bueltatuko da Euskal Herrira, eta Euskal Herrian lehen etapa edo izango da Etxepare Lizioan, Baionan. Euskal Herritik itzuliak egiten dituen bitartean, 3 momentutan ere Euskal Herritik kanpo bidaiatuko du Kutxak. Hau da, nolabait ere, beste keinu bat eginez, Euskal Herritik kanpo dauden euskaldun hoiei. Eta bukaera izango da maiatzak 30ean Seguran. Zergatik Seguran? Urruña eta Segura izan zirelako Iparraegoa proiektuaren lehen bultzatzaileak, gero jungera batzen beste batzuk, eta beraz erabaki dugu Urruña eta Segura izatea azkeneko 2 etapa horiek. Gero, Kutxa nola iritsiko da herrietara? Kutxa iritsiko da herri bakoitzak eramango du hurrengo herrira. Eta Kutxa honen barruan zer sartuko dugu, ez? Ja Kutxan barruan badago Amets Arzalluzek Euskal Herri osorako egin duen idatzi bat, hori nahi dugu herrietan eta irakurtzea, eta nahi dugu ere Kutxa hau betetzen joan. Hau da, betetzen joan herrietan elkarteek eta herri mugimenduak dituen aldarrikapen, amets eta nahi ez? Eta ordun nola egingo dugu hori? Idatzi motz batez sartuko dute herri bakoitzak bere aldarria edo bere ametsa Kutxan, eta gure asmoa da, ahalik eta gehien bideoz eta grabatu, gero hori dena nolabait ere 2021 urte berezi hau ere pixkat gelditzeko ondorengoetan edo ikusteko nola hala ere lortu genuen zerbaiten egitera, ez? Ekitaldiak, hau da, herrietan egingo diran ekitaldiak guztiz autonomoak dira, hau da, Iparraegoak finkatu dituen irizpide bakarra dira, gurekin bat egiten dutenak, lurraldotasuna, herri bat gara eta euskararen aldeko jarrera bat eukitzeka elkarte, instituzio, ikastola, ikastetxe eta herri mugimenduetako hainbat eragilek, ez? Eta, 26 urte daramazki Iparraegoak eta 26 urte hauetan sare nahiko zabal bat lortu du bai diasporan eta bai Euskal Herrian bertan ere, ez? Ordun, jarri ginen lehendabizi harremanetan gure harreman natural horiek izan duten herriekin, eta
oso erantzun baikorra eduki du. Uste dugu herri honek egarriz dagola, egarria du olako ekimen baten behar latza baduela, ez? Eta bueno, ezinbestekoa ikusten genuen zerbaiten egitera, ez? Gero forma junda hartzen. Amesten dugun herri hau segurara iritsiko da kutxa eta kutxa irikiko dugu, irudikatuko dugu amesten dugun herria zein dan, eta kutxa espero dugu betirako seguran gelditzea. Hau da, ez dugu asmoa errepikatzeko ekimen hau. Ekimen hau Euskal Herria aberatsa da, herri mugimenduak, ikastolen elkarteak eta hainbat AEKak kriston festa eredugarriak esango nuke egiten dituztela, gure festa eredua hor dago, eta gu ez gatoz hoiek ordezkatzera. Beraz, gure asmoa da aurten egitea, eta gauzak ondo bidean, osasun krisi honek beste norabidea hartzea, eta ez berriz egin behar izatea. Eta horra, hau da, kutxa bira.